Horixe esan ohi zuen Pliniok sarri, eta une haietan neuzkan indar apurrak bildu behar izan nituen bizitzeko itxaropen izpi bat gordetzeko. Eta bizitzak ez dakit estutu edo ito egingo duen, baina egia da, erabat harrigarria eta ustekabekoa dela. Ez nuen uste orduan, nire bizitza hain gora beratzua zenean, maitasuna ezagutuko nuenik. Eta maitasunarekin batera, baita kezka eta urduritasuna ere. Niri inoiz ez zidan azola izan hiltzeak, baizik eta bete-betean bizitzeak. Maitasuna ezagutu ondoren ordea, ez nengoen bizia galtzeko prest, maitasunak eraldatu egiten gaitu, besteren mendekoago bihurtzen. Bai, norbera maiteminduta dagoenean, heriotzari dio beldurrik handiena, bera edo maitea hiltzeari, hori gehiago ez maitea izatea baita. Baina tira, filosofia gutxiago, nire galtzerdi kutxunaz hitz egiteko ordua da eta. Ezer gutxi, ene dama. Lehenago esan dudanez, ia ene galtzerdi kide guztiak hilda zeuden, gladiadore heroiko gisa egindako borroka ugarien ondorioz. Salbatu gintuen maizu gazteak bere jakako poltsiko batean sartu gintuen, eta eskola ematen jarraitu zuen, gutaz erabat ahaztuta. Etzera itzulitakoan, sartu eskua poltsikoan eta harridura urpegia jarri zuen, begira geratu zitzaigun. Ia bat-batean, zakarretara bota zituen nire kide guztiak, eta galtzerdi gladiadoreen bi ale besterik ez zituen gorde beretzat. Beste bat eta ni. Lagunari begiratu nion, eta anaia etorri zitzaidan gogora ezinbestean. Galtzerdi hura ere, nire oso antzekoa baitzen.